Bueno, hainbeste urte pasadie. Ni 87ko hauteskundetako aurkeztu nintzen, bigarren postuan. Irabazi genuen eta, hola sartu nintzen. Nahiko konplikatua izan zen, legealdi osoa momentu baten alkati erabakizun guztie, eta berez ni hautagai bezala berriro aurkeztu nintzen, zeuden beste indar politikoekin izan nun, maioria bat lortu nun, maioria absoluta, eta hola izan zen. Nik esango nuke Zumaia bizitza kulturala izugarria dakela. Barruko lan handia ere egin dugu, hau da personal aldetik, baliabide aldetik, eta azkeu eraikin mordua behar dute bere dauzkaten behaien beharra. Hori izango zen zutabe bat, eta bestie oso importantea da eragileak. Eragileak azkenien die guri laguntzen diguten proiektu guztiak eta dazkeun helburuak lortzeko. Baina baita ere, eta oso importante hau ere, sortzaileei babesa ematie. Eta hori izango da gure hirugarren hanka kultura programazioan. Gure hauteskundetako programan proiektu ia handienetako bat zen komentua bihurtzie topagune kultur topagune bate. Hori ez da bakarri obra iti, obra bukakoa 24ko bukaerako, iraila 24ko bukauta egon behar du, baina gero hori arranka egin behar du, esan nahi dut eragile pasa berdi hor, kudeaketa agia pentsatzen eredu berri bat sortzie ez, kogestio baten bitartez, hortako aigea pixka bitzen begiratzen inguruan dauden beste eredu batzuk. Hori nahi deu landu eta hortarako noski berdeu denbora gehiago, beste legaldi bat noski berdeula hortako eta beste gauza askoetako.